eskaintzeko, tamen atzian daudenak zeintu dian, baba taldekuak. Eta ze abesti eskainiko duen, Jose Lu abestia. Eta Aitu ondo segure gonbidatuke hemen izango die. Aitu zein datozen, Asier Munia insurfista, eta Patxi Usobia eskaratzaia abentu izango die. Bos minutu barru hemen geha. Aprovechatu komunea juteko, fregatzeko, bos minutu. Aio, aio, aio. Eskaintzeko eta, bakizue. Bueno, hasiko gea, Jose Mari hiri ondo, tainoa goitxoetxeakin, ETV-ko mitiko. Bakizu zengo deon, ez da? Aurreko azten bezala, xe, ETV-ko katakun bataino, jatxiko gea, eta han, aspaldiko imagen pilo bat ikustiko etxeo. Neko parritxo komun gea, egin gara. Gauza bat aurrateko itzeu, estilismoi buruz itzengo deu. Hoi ez galdu. Eta, desafilua ere horxe izango deu. Aurreko azten, azpeitiko lagun artea, Razil taldea izan genuen txapeldun. Gaur, Aramaio eta Gasteiz haituko die, JSU, Olaberriko zirkuito, nema pedalai! Zer jo, Joseina Etxeberria superstar, txilatik hau zuzenien etorriko zegu, eta lip dabei buruz izango egu, badakizue, bigarrengo lehiak eta prest da hola. Zabide batez, aurreko edizioko irabazileak ebai etorriko zezkigu. Zintu bizantzian, Donostiko Arkitekturako fakultatekuak! Bueno, eta programea beti bezala bukauko deu musikakin, gaurkon, baba taldea! Eta bere lehenengo hite, bueno, lehenengo aizkik berri, Jose Lu. Eman, pedala joire! Bueno, eta zege jo, beti guak, eh? Ah, betiko, bota hori zanak eman egin. Eriz magoa! Yeee! Kerman! Yeee! Zentro de Diako iru launan! Yeee! Kaira hola eta bere makinitak! Ipa! Bueno, eta bain bai, etxe kontzako, datozela, Asier Munia hain eta Patxi Usobiaga! Txarra dara bat! Bueno, guti dien! Ongi etorri, zuen etxe bezala, eh? Etxe bezala, jarri. Bueno, nuen etxeiko geha, zuen etxe. Nere lehen etxeko hau, bigarrengo etxea da. Zure bigarrengo etxea igual izango. Hala, ma, gume feliz, kamo nuka mion. Bueno, etxeko bai. Eroso. Eroso. Erabat, hemen egon lehike, bono. Bono. Patxi, zemuz. Ondo. Bona, hemen txeko estetuen mutil guapu hau, Patxi Usobiaga, eskaratzailea. 2001 urtia munduko txapelduna izan zinean, geroztik bakigu lesio txiki bat izan zenula, baina, bueno, programa zehar jungo geha pixka geixo ez dauten, Patxi. Zabentxe, gue, kamioneroa, surfista, ez da guri erdeo, haure. Bo, pixka, a ber, ez dixo galdetu ia goze zehazteneo, nahi alde zo zehose. Aizu, balde guzu zerbait jala. Galo, txistor buru batzuk, eo, zitu. Txistorra da, galo, zitu. Ez egin izan noi. Egin jazango baitzuet. Arrapatu jazue frigorifikoa pixka. A ber, zer dokuzu, nik oi... Bestelako hornigailekin, bakala gardua eta holako historik basangria teiteko, ze azkenengo aldian eventu baten izan ginen, orduan. Egarrik ez aitzioko dintzen. Egarrik ez ginen pasai. Hola. Abitxe, gu ez zauztarra. Bueno, txekuak, desango zue, hau zein da beste mutil guapo hau. Asier Munia ez, zauztar petopetua, surfista eta honen bizi joa zein da. Kamio jartu eta olatu ahondikenak arrapatzen ibiltzea munduko leku guztik bisitatuz, bai hori? Hori xe behan, azkenean honen funtzitua guri aguantatzea eta guri konforta eta bestelako erosotasunak eskaintzia. Azkenean moitzei hainbeste tabla eta moto eta letxekin, azkenean olako histori batean murgiltzen amaitu dugu, borri guztien nuke ez furgonez da eta ez remolkekin ez genuen laurreiten. Asier,
autokarabana, kamioia, etxia, hau ze kristo da. Zut nola hitz egin zu, oizenik baldaka honek. Hau, nire hipoteka. Jendea adrelu tartian zartzen, nire urpiletan sartu nintzen, eta hortzen egin, ba, guru batean atzen, dara moguan. Bueno, eta hemen zezen bat jende juntatezeateo? Ba, hemen gehien nahi diuna, hori itxasaldi baten izan zen, eta bat baten topatu ginen 11 lagun. 11 lagun. 11 lagun, eta ez zegaten nun loin. Eta... Hemen, hori saman izun, hor goran bintzako tokie badau, hemen beste bat? Gio, ze pasatu zen, mutila ginen gaine, danon, baina ze pasatu zen da zein egintzun zein egin hori ja ez dizu kontako. Hoi ez zeu kontako. Baina, hemen goa, azkenen goa hau, ba, esan dezagun. Baina, baina, atxain goa, pixkate guzteko. Azkenen goa hau zer? Hoi hau matrimoni joko egitea. Osea, honek laro gehi bat baldin badu zabalen. Bai. Honek izango luke, laro gehi gehi beste, ba, ia iruro gehi, 48 cm gehiago, orduan. Azkenen, ba, zeharkare sartze gala, eta gotzen nahi zemen, ba, lau bos bat osartu ziala hola zeharka. Dana mutileak. Dana mutileak, dana mutileak. Guko eskuxatako gokin gare, ba, Asier. Neskak nekatu iteitu gune guan, gure gaitzakin da, zeakin da. Bai, bai, sinistet. Bueno, zer, Asier, uste retxeak utxiko aldi guztu deo. Venga, guazen ba. Mundik hasiko geha. Zalotia eta logela eta zukaldia zartu dituzu eta dana bat. Bai. Guazen gara geha, trasteroa. Guazen trasteroa. Aio, aio! Bueno, amen digan. Hau beste kontu behan, ez da? Ikusten alde naizi! Hau den motu barrai! Hau den, udan, olatu handik egotez dian ez, ba ez azpertzeko. Oide jugetia, oi! Hemen jartzeitu bi motor, atzeko remolkeen eramate du kuata, ba uretaratzeko motorrak eta toki, ba hori, ba portu eta ez daukagunen, ba nola baitu uretaratzeko. Traje zintzilika jartzeitugu eta horretxe bat dira gau lur molku hau, hori ba, bertako gatzurak eta mangerazo batekin, kanporatzeko. Eta hor urdai azpiko moguen, eta hola zintzilika. Joe! Hola, motxian lagur bilduta. Motxian, gu baino hobeto modatze zeate, eh? Bueno, gure ez gare gaizki, eh? Ze, bueno, jake... Gure txokon. Jake hemen dauden Finlandiako platoak utxi barko jeu, ezta? Nahi alde zutorri mutilak. Hala, guazen, guazen. Jo, para ser feliz, quiero un camión! Bueno, haizue, guk hemen gua prestatzen daun bitartian, ze, desafilloan trailerra ikusi nahizue, ez dakau nola nahiko desafilloa. Bi herri, alde batetik kan Aramaio, eta bestetik kan Gasteiz. Zeinek irabaziko? Men! Ni idea, baina batzen, motorra behatzeak. Men! Aurtengo desafilloa ez da hauntzaren gauerdiko ez dula izango. Ez da gutxiago ere. Motor horrue. Revoluzioak topera. Akojonautano! Juanito! Desapillo berrilla. Dita batean, Finlandian. Zerazkeun aldatik egan Patxu Usabiaga eskalatzailea, eta zizitik egan Asier Muniai, surfista. Asi, iztokin hasiko nahi, hola, 70 proiekt, ez daunen gozaizu. Ziaro, ziaro. Bueno, ziaro. Ziaro, ziaro. Ziaro, ziaro. Ziaro, ziaro. Ziaro, ziaro. Eskeitakin, patinetiakin, motuakin, bizikletakin. Esan gualdi guztu, bueno, etxeko guen diken ez du jakiko oso ondo zesan nahi du norek. Nik ez dakit, nire esplikatu. 70 proiekt, nundikan sortu zan eta zer da? Bueno, sortu, ideia sortu zen, ospitaleko gela batean. Manes Artola gure kuarrilako lagun uepa eta barba fundatu zunak. Bertan, 350ko gelan zehola ospitalizaturik, han burutapen bat izan zuen. Ostra, launak hain beste bidaiatzen duten, ez da herrimine ez da sentitzen dianen, zehatik ez uepa jarri, don danok dakau bertarako pasgurra eta barba eskegitzeko argazik eta bideo, eta hartara ba etxetikan gertuago sentituko. Hasi ginen nola, baina gaztarua aro oso ero bat denez, hasi ginen aztakilak grabatzen aldi berian, eta maitu genuen aztakilak bakarrikan zintzilikatzen, eta ez gureko harriantzako, egin genuen ireki, animatu nahi zuen guztiantzako. Hoi zarautz izango hasi, eh? Hoi zarautz, skate birra lasterketa, azkenian urtero errepikatzen den historio bada. Lasterketa bat, danan mozkortzea guaz, baina patina gainean. Zorzarramak izu, hor nun da? Hor berriz, Peru aldea guaz, lehiaketa batea, olatu handiena, eta hor tabla luzek inguaz. Tabla luzek behar bai dira, olatu handi garrapatzeko.
Eta, bueno, hori eroki bat izan zen, borri hor, junginan lehiatzea olatu handitan eta aldatu ginen gau pasain da. Eta hortxe argitzen aldatzen egiala, txapliketaz izan da, gehun denola, txikitu. Olatu ikon dina, hoi, ajea. Jetlaka ezan ez da aldatu benigan. Biden zen. Aizu, Asierzu, udetan asko bilitakoa, zeh, hoi ikusi deu. Ni nahiko bildurtiena ez da, galderatxoa bauket, noiz egin ikusaldez bola, kalamar giganten bat, o Madrileko bokailotan ikusten dien, oiko, zerbait toka baltzeizu udetan ikustea? Zomorro guriozoa, bai. Zomorro guriozoa, bai. Baina, kalamar giganteik eta... Biankakok o zomorro benetakok? Biankakok baita, baina bestelako, ke bai. Osa, sekula ikusi gabi hau, baldintza nahiko estremotan, pentsatze ez tezuna topatuko duzuni, antxia saldu izan zait. Bildurrik ez tezu sentitzen, o... Bildurra ez zaio, jaten nahi eman behar. Egie, egie. Horrekin gelditxuko geha. Bueno, patxi, zu detza librauko. Baki, hemen aldamen entzarela. Entea guantzia, Spider-Manen kastin egin nahi diela. Hane, honintza, ni bai. Honintzen dien? Bai. Bai? Baina ez ezten hartu. Ez ezten hartu, ba, hau baino beha seguru izango zela. Hemen ikusten deu, Spider-Man, bai jo intentzi uzi, ala. Anormala, kompleto. Zu seguru hobeto ingo zenula. Patxi. Bai jo. Artuo baina hola, bueno. Perfileu gaina... Perfile badu horrek, eh? Bai. Perfile badu, betetzeu, bai. Bauke, bauke, Spider-Man perfile. Bauke balare beste imagen batzuk, Patxi Usobiaga eskalatzen aidanak. Aber, jartzen diguen, hortxe dijo. Aber, etxekontzako, zu oizea, ala? Bai, bai. Patxi, beda Spider-Man musika jarrizu egaina. Aizu, oin nun da? Hau, Baldegobian da, Villanueva de Baldegobia araban dau, eta, bueno, da bederatzia bat, psikoterapia. Diria. Hemen ez nun egin, baina bueno. Horti gero jeztua paliza eharra. Bai, ez. Zintxirik ez dituz eta, ja. Jatu Spider-Manik ertaukako nagertatzen. Aizu bain, retiratuta zare, eskaladatik, baina badaki guentziatu geha txarlak ematen da ibiltzen zela. Bai. Nundik ibiltzen zela, o ze esperientzi mota zutako? Bueno, ba, mundu guztian ziar ibiltzen ez txarlak ematen da hola, hori da nire lanetako bat. Horain arte asko eman ditut eta ontsa bertan Mallorcatik etorri berri naiz, denda baten. Bai bizi ditu, noi? Nik nahi txarlak eman. Bai, bueno. Hortan nabil, ez genian nire emanaldixeak eman, bidixuak ipini, komentau nire bizitza ze izan dan, eta jendei guztate jako, ez genian hori da... Eskalatzaia bakarriko danetik egin? Danetik, eman izan dut bai enpresaren baten hola, babesle enpresaren baten hola, eta bueno, politxo izaten da, nire guztate jata jendei esplikatzia nola bizi izan duten, ez eskaladore moduan bezik eta nire bizipenak komentau eta kompartiu. Ondo, bueno, mutilak, ba, nahi guztatzen da izuein lehian ikustia. Guek egun nahi karremetik unbiatu binaka, bakiz ezatik handen, asierrekia porraite bola. Animo, porque emendikan aurrea lehian gozue, bata bestian kontra, baina hor gorri bili bertzeat, eh? Aurrea, markadorian, hemen txeraztea, eta gari, lehiaketa! Aino batea, asier muniain. Prepara botezu. Surfista, txalo! Hau izango da zuen arteko lehian aurreneko pruebean. Aitu ondo, ETV-ko lau kanta jarriko ditu. Eta kanta hoiz momentu baten isildu ingo die. Zuek zein behar dezuen? Bakizu, eh? Isildutako momentu hortatik jakin kantak nola seitzen duen da. Kanta hau, alba da, afinatuz. Presta zarete. Venga, zeinekin hasiko geha, nire, aixerrekin igual. Venga, aixerrekin. Venga, aixerrekin. Ni zuti jarri behar dut, o... Eixei da, nahi batzuta, zai. Ondona sentitzen zen bezala, nahi batzuta bertxolari bezala. Zer, hola, hola, buru belarri, ez du jatzen hola jardutan izan. Hale, konzentra bor, Asier. Ba. Asi, prest, venga. Ba, tita iru. Gokuko, anintza. Dota, dota, dotako. Bai, on kojon. Gentzen ez hau? Uste ez tala hola. Dako! Gua dezinia diguzi ez da, batizu no bazeare. Zanei zure egeo gutazai. Baina gogo. Bueno, bigarrena? Prez patxi! Baklai! Disfrutatu! Gero, gero! Ooooooh! A ver, hola! Zeren bizitzen bat, ez dira!
Gracias. Bueno, partida. Rima, ven, yo sí que le duela. Puta tú, momentu. Zuk batez, azuk batez, urrungoa. Venga, bozatea, ulementu pixka, deo. Zugotra, zenote ginen. Gure doia. Salva zazu... Ah, no sé, eren... Oña... Ay... Oña, no lo da! Ay... Surfista en telebistas que ikuste dabe, eh? Bakizu zesan duen, ez, ez, nola, ni entrenatzen ibiltzen izan, egin telebista ikuste. Patxi, zu zertzinean, oitako baita ere? Ez da telebistari ikusten. Venga, animo! Laugarrena! Hei, hei, diki, hei, diki, hei, mutilko eskora karra. Hei, hei, diki, atimena, behar dugun indarra. Ei, biki, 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 hei. Ze salau edo. A ver? Na, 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 na. Na, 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 na. Patxi! Errez hau da. Oso errez jatzen dut. Joder. Marka horiak, 0 alde batetik, eta patxinan, bezare, 0 beste aldetik. izengo igue egitan, hone ez daka zer dizioi, ikusi, batez ere ikusi. Aire, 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 aire! Parratu ati, eh? Korrientia dauta? No esta korrienti! Jose Mari, matxi! Aire, aire! Ez da txorilla inoa, ugaztu nada. Ugaztu nada, bai, izak. Zau nahi ama? Bai, honek ez ditu arrautza gaten, honek arrautza zezka zintzen dut. Ai, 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 hau xe da ne kamara, ez da, bueno, zuen kamara dia, zuen patzetxe zueta. Bueno, gaur, ETV-ko aurkezleen... ETV 1, ETV 2. ETV bateko aurkezleen estetika ikusiko du nola aldatuan urteetan zehar, eh? Ba, eta aurren hasiko geha gure irudi batzuken ikusi zego... Gureik? Ze edadetan zen borrosko ginen hortze. Oia, ma, ze guapi. Mutil puska eta sartu favorez, aire, aire. Jose Mari. Hoi da. Oinezko ze guapo goza. Hoi da, ikusi zen borrosko ze edade. Ez, gitarri pesa. Ainoa eta Jose Mari, Jose Mari eta Ainoa. En bat urte pasade. Baila los patas pa un banco. Bueno, eta gure badaukau, hemen txe nola hasi ziren ETV-en, ba, zera, aurreneko, iniz, hasi da, hitz eta pitz programakin. Hitz eta pitz. Sartu programa, sartu lasai eta komentatuko deu, ze kaleta politia zekan, hemen txe hitz eta pitz, originala. Bai, bai. Eta omentsa duko Xabier Zaldua ondik, ja? Zaldua! Hankak hau zizitun orduan, eskaiolak indahota, ikusi ze kaltuk itxurin dazkan. Eskaiolak. Nik gauza moderno egin ez. Aia, ma, oie garrixi. Hantuz, bai, bai, eman arro pixo, bai. Zagoxka. Bai, bai, zato, bai. Aia, ma. Hau motorista japonesa, bai, zato. Castillo de Monjardín. Ba, bai. Hode, gase, ozak inaztutzeko bia, dekan goi, de? Bai, ikusi ezagun... Bai, ama, jasie! Bai, zopa hondi programan, izen politiazun, zopa hondi. Hemen txelako, Asier Etxeberria. Hemen txe gue launa. Ei, jartza zue favorez bideua. Asier, majo! Majo asko, nola zeon, beti hortxe jakin onduan. Etxeberria kanales. Kanales, bai. Eta, zea, ardo botila hartu, osa ardo botila ekin, da... Osa ardu agaz, bai. Ante, eta ikusi ezazu guen ze gombidatu zekan. Ikusi ez gazte-gazte zein da nahi. Zein da? Jertzia. Ai, ama! Ez da Mariana India, eh? Carlitos! Carlitos, Carlitos. Ai, ama! Bera, bera, ze. Hortxe asierre komunio egin berri daka. Jertzi, bai, politxe. Jertzi, politxe, bai. Ze, egorritako arbola, ematik. Bizarrata, jesuz. Koletia gazaz, eh? Bai, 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 bai. Arginan hor duen, Carlitos. Magin jorte pasaia, eh? Gita, bizte, gente, be, majo. Bai, bai, bai. Ta, badauka hori, bai, beste bat, beste, zea,
aurkezle batzu nola hasi zien ETB-ko frogak dokumentu arrazkia kastina bai sartu kastina alde zuenean ikusiko esku du Euskadi gaur ez bai hauxe da tak ai moreatzen naz bai bai ikusi hala sai falda bigotes bai Espainiako gobernu berriak Javier Zaldua neurri ekonomikoak bai bai gazte gazti bai guain bilotia moztu gaina nendik Javier Zaldua jagur bat eta Javier ondoren Estepan hemen deu oi ama Estepan bai, elegante asko bakarrik bai bakarrik bakarrik bai hobeti bakarrik ustara bai bai eta urrungo irudia dia Jose Felipe Ausmendi gaztia zaneko irudik sartu isi pisi Jose Felipe Ausmendi ara Jose Felipe Jose Felipe poltzakin gazte gazti bai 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 Easi, bai. Hortxe, trastik ateatzen. Denetari dago hauet. Eta esateigu berbena bateako ze musika da nonena, fijatu zaitezte. Lata ateatzik. Eta, hointxe, berbenako musika. Musika. To, Antxon Balberde. Aia, Antxon Balberde, berbenako, okixe. Ego okixe, Antxon Balberde, berbenak. Eta orain dator gaueko onena. Ikusi, jarri. Rin, rin. Rin. Ara, hotxe. Entierro amaten, ikusi. Dode, zea, Manu Maritxalar, hemen txedoko, Pedro Mariko, ikutxe. Pedro Mari, bai, guapetón. Bai, eguenik tejabana baziok, ek. Txeko jen, baino. De Havana, bai, uralita. Txaflan! Basekak, eta ikusi ze kontentu arpegina dakan Manu Maritxalar gazte batek. Baina, Manu Maritxalar, baina, gazte. Gazte. Eta horro onduan daukan bestia da, Gorostidi, aduna zara. Gorostidi! Bosolari izan dako bat, ara. Bai. Hau, guai, guaitiok. Anaxa, rizazut aldi. Bai, ara, Pedro Mari, ozea, Maritxalarre jarraitzeik hor. Eta ikusi dut bezala, ara, Pedro Mari, guaitiok, te jabana atzea xego zakar, bai. Hemen jazio, zinemaldiako abonuakin, albeste entratakin. Eta hemen ja gaur egungo irudik, hemen ja juntza jo. Zera, kabriole hau zu, hau, pasazan jo. Deskapotabli? No, eta Manu hor txesegitzen, jo, eta sendogo. Zu guztaz hau, ne, azpi? Oso guztu, bai. Aine bezikula, ne bezikula. Aina, zera, zera, aio, aire. Aio, aio, que korra el aire. Ikerrika. Bueno, ni galdera bat nahi nizuen. Bueno, atrebentzia handi ez ba. Ara! Ara! Ue, galdera! Bueno! Olo, zuek asmau zeuena, txatoz! Ez du kompire! Ez du kompire! Atrebentzia guria da! Andoni! Atrebentzia guria da! Atrebentzia guria da! Leches. Bueno, es una de cole. Banan, mutila, bestela. Kalea, Bueno, ondo, atrebentzia ondita ez da. Hor surfeteite naitze zatenien, eta amar bat ordu uretan, eta... Zea, xilibitua kakaueti bezala gatzatzen, zea, egite aldoi. Oi egiteak, egiteak. Baina, nabarmena izaten dek, udaratik negurako aldia. Aldia izatea. Bai, aldia, galanta izatek. Piskatxua! Norbean kalibrian arabera, oza, gutxi daganak, ez da pentsa udan ikiarri jokik unik. Oño! Egitea alta, patxi! Andorne pastilla! Bai! Horda, seguro que. Egitea alta, patxi! Surfen hasi zehala, zea rubio de bote izateko. Egia da. Bai? Eta nola eke hori. Rubio de bote. Zia morenote! Bueno, segundino. Hoi izan da izaten agua oxigenatu jarrita, zu jaingo zu igual. Hain nire. Hain nire morena da. Epa, ni behinko ibili naiz itxasone bai egite esan, Ni arjatu intzait. Aizueta, zera, neoprenuan barrun zeo ze matean lezu, Tangan bat, Ozea, taparra boza, Txixa. Txixa. Gogua eta geho txixa. Okiatzen da, embolosatuta. Okito. Pantanu, emezela. Zutitu arte, zutitu eta go. Zorritxe bineo. Pitxatea! Ni hori batzuta neon, berotzeko tarten dituzten. Neguan otziteu gotita, bakizok, dutxa konpartituak eta ordon, ba... Kondensatio! Inezin atea eta txixa, berriro guentatu dain bera neurrira. Pitxa barru nite aldezue. Oño! Baina,
Ike itxek dutxan? Ike bai. Nik ez nik pixabetik kanpoa izet. Tanta ez eta asmate. Tantarrak eta kotzua izet. Zentroberiako garritzaileak ez dut txabaik eiten, eh? Lendotik eiteik alubonek! Iluxen da unik makarrak, eh? Dara ez kontau! Zin alde... Zin alde ze oinola eman urita. Inala egite izkio baina ze. Ezkerrik asko. Baina, guk ez da sorpresa txiki bat prepatuta garri. Baina, ez pentsa zuen zaten bakarrik playan da. Gure kontxa mainatze gara, eh? Ikuso bandera harin. Bizein dage hori dira, ez da baina. Gura, trebentzie. Bai, bai, baina prepatu deu sorpresa. Demostra zen joa. Everybody's heard. Bata Tonto minik hartu behintze. Zein behar ditu, zuzenketa edo golekoa? Atu, atu, atu! Sakurrino! Gure surfer, behar joki. Ota oloi bitan zio, ja. Astrobeka jarretan zakat. Baina, zuek kristo aizeate. Zuek demotu, zuek eta etorri. Zuek, neopren nuen do jarriko zenta. Zena gofi. Bizka ortopediko, atzeko belauna barroa. Ata marrakeako txeo. Zena, zena, zentu da dian itekena. Eskape, eskape. Eskape, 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 Haitzak igez! Harri, galtza mutxo eta zure! A ber, hola larreak bestelako gauza egitea, bestela... Hoi! Argitile honek eta kaketak kakau ez gara! Ez dutu aldila zartzanen hola, baina ez diuna, baina ordoan beti da, belauna hau barroa, belauna hola bizkara. Izan ni ligera, matxabitza! Belauna barroa, a ber. Belauna barroa, tartara zorbaldak pixka eta aurrerun orientatu ditu. Ta, honekin, honekin estabilidadia mantendu dugu. Honekin. Hortxe, baguaz, baguaz, baguaz. Ia, unariak, zei batzerra. Ia, azteko iztako, hau netzako. Ni nitxoramen, eh, izan guerrek, eh. Ni horitxe, Bueno, nahi guai. Ja, ikusten zaizuen, nahi guai oso. Alare, guztia, etorri gara, zuek kompetizi joitea. Zuek tabla asuntu da asko dakizuela, ustez baino guk bakiu. Baino tabla de iberikos, dakizu gaitu asko. Bai, oida. Zin behar dezu eba. Asi baino lehen rubia, izan boniatu hartzanik, nik ez zetan, ez zetan bobienda. Zin behar dezu. Ez te guainika, ez zago. Itxaintzat, itxaintzat. Ez dela benta jamango jauta. Pisteik ez, pisteik ez. Zue hartzazue video play oitako bat, eta pitazien gu prepatuko, deu hau darna. Ondi hogo gaina horren dake maten. Ez baina intzen jarriko, ja. Ara, ikerrizko video badakaulako, da utzen goizuet, eh? Isil, isil ikosten batzate. Zin bideo da. Desafiua. Zenek irabaziko guk ez dakiko guen ikusi, Ikearri, Ikearri emozionantia do! Men, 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 men! Ha, txuzan jo maju alda! Desafioan, eta hemen nire gibelean, gaur desafioan parte hartuko duten partaidea daude. Eta nola ez, lehen goaztean arras ongi pasazuen txuz jaio hemen dugu. Beno, beno, temu!
moduz? Bo. Ondo? Bai. Da? Lengo, ze? Da, azute? Azute ze? Lengo azteko bortzeun euruei. Bortzeun? Ah! Baina, bai, kartela azteu egin duen, baina, gero, gero, konpuntuko dira azutua. Segituz padokera, komentariok egitera, eta orain, ikus dezagun, gaurko desabiloan esplikazioa! Adi Euskal Herria, hau desabilua. Kartean bi itzuri egin. Aletak jantzi eta pneumatiko horietatik ahal den moduan pasa. Gero, mekanikoen patinetean etzanak karteraino joan. Eta bertze bi itzuri eman. Gero, padokean lokotx bilketa bailitzan, lurrean dauden gurpilak, piezak eta erraminta guzti horiek hartu eta erruedak lotu beharko dizkezue kartari. Orduan eta bakarrik orduan, taldeko hirurak karretan jarri eta azkeneko bi itzuliak eman beharko dituzte. Hiru partaideak helmugan sartzen dituen lehen taldea irabazle izanen da. Euskal Herria, desabilua astera doa, ez da okurritu ere komunera joatea bain. Prest, Aramaio, Gasteiz, bai, hiru, bi, bat, latigo! Asira desabilua, txuz jaio, fenomeno! Ah. Bortzeun bilioi persona, momentu honetan, bia satelite ikusten lasterketa hau! Bueno, zer, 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 Empujón. Eta Gasteiz lehenengo postuan, ezta? Bigarrena, Karamaxokoak, bai, hoxe, bai, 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 bai. Hortxe da estigu prest, beste kartza kukarerako, aldaketa txiki batzuk. Karamaxo lehenengo postuan, ezta? Hemen patata batzuk ez oze pikatzeko, igual beharko nintzuk, ezta? A ver, patata batzuk pikatzeko. Azte bigunan garroketan bat, orlai. Bai, bai, bai. Pisandro está lores. Va, eki, eki que moten. Eki, eki, orche, orche, erudin lo mismo aquí en Landus. Eki, eki, da, eki, ni arra. Eki, da, eki, orche, nahi kolan ara ere, arrapateko. Beñat, sí, ni arra, tío. Beñat, va, le nigo. Eta hemen txeltziko dugu, jarraituko dugu neskak, hemen dik pizka bartera, segizko programarekin eta segitu ongora guetan. Agar parrilla, hemen ze kristo montatu Ez hemen kristek, ez hemen iskutatu jeu, txoixo batzuk, saltxi txoiak eta urde ez pikua. Hoitan agaurkitu bietxeu, eta lehenengu hausatzen duna tabla diberigoz, arrek iratziko. Bueno, vale, de acuerdo. Baina kondizio gu jarriko jeu. Hortako, bi minutu emango izkizeu. Bi minutu bagarra. Bai, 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 bi minutu. Tabla kompletona, kompletona, osatzeunak, arek irabaziko. Bale? Bale, gau. Zuetako batek, kontutan hartu, kanpoan gelditxu barko, urdai azpikoa xerratzen. Ni honi gertu. Urdai azpikoa, fueta, otxoixoa, dena dalakoa. Embutidua xerratzen. Zein gatu bat kanpoan? Ni honi gertu. Julio, zeinetik han? Neu barro eta patxi... Bale, txik kanpoa. Bale, hartu zuen posizituak. Kabeza de jabali mal, no? Ez, ez, atxete jatzen. Bariatu egin berda, o Ibaldo? Kompletua zer da? Bete eta ona? Ba, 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 ba. Beneti bariatu, ba, bariatu, ba, ondo egin. Tablan da bariatu, ba. Bai, ba, txoixo, pixka, poet, pixka. Ara, nik ez dakik ze sartu du, ben. Nik ez daita xer. Baina, ondo bariatu nago beto. Eskilera bakarra dukea, eh? Barrun dola bakiz. Bai, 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 bai. Baina, bai, organiko. Hemen txoixo dut, bai, bi, bat, zero! Venga, sí! Venga, hoy hemos de una! Venga, José! Venga! Anda, bastante anda. Venga,
Josema Iñaki Fiction. Jole, ez da hode etxoik. Oin dela 40 minutu eskatu do pizza bat, ton justi nio beha gertu. No, deizula. Gabon berriz ere, hemen daukazu eskatu duzu pizza. Esparza jauna. Oino, Esparza. Hori inondik ere abizen aparra daukazu. Karri. Zik listo dau, nire ez dut hau eskatu? Agian ez dut daipatu, baino zuk eskatutako pizzari osagai naparratzuk gehitu izkiot, eskutandoko zun hori adibidez, lodosako esparra bat duzu, eko jonu izinaz ezagunago dena. Eta ez hori bakarregen, eh? Hama hori adibidez, tuterako kukulu duzu, eta mendabiako piperrak, pikiloak, perretxigorik ez ordea, izan ere Gipuzkoan ez ditugu banatzen. Zik kristo karri ez da zinak. Egon, pixkat, postrele bauka eta. Ara, hamen dakazu. Lezaungo garnatxa, ikera harri goztua dago. Eta nidik ez dutazu ekarri. Ha, nik inuki hori hain azkarre esango. Ekarri izut, bai? Hemen dakazu. Kaskanteko ardo gorria, fresko-freskoa. Ze kristo, nik pizza romana eskatu dut eta zun Nafarroko erresuma osu ekarri dutazu. Nik hau ez dut pauko, ez hoxe. Ta gaina, reklamazioa jartzen nahi dut. Ba, erreklamazioa jarne behuzu, nausiren itzein behar gozua. Bateitu, nauzi zai, atxasantu ahi, egon nahi zu nahi. Aiak, kuidauz! Jole! Koño! Nauzia, atxaldeon. Pega amat, omendakak. Zer dezo? Iserie! Babai, zumei! Zige pizza romana bat ezkatu dut eta hone pizardun honek Naparruko estakize zereko estakize ekarri doz. Iñeke, bere hobe beharrez egin diet. Eta satitxu barik ekarri dozue. Oi, alda problema. Zaitu gomontuko dugu. Zube! Oi, hona dioa! Hortzioak bai! Oiek da, bai! Ebertze bat! Oiek, azkena! Oiek! Ebertze bat! Edaki!
Ondo, ondo. Ez barra bare bai. Hemen azkara. Ondo, jarki ez bukatu. Ondo. Abra. Hemen da gazua. Baina, mozarela emon bari, ekarri gozu, eh? Oire, bi aldek. Ez. Doble. Ez. Ondo dago da honetan, eh? Olo da. Katza, 14, 20. Propina izan da. Ato, kafetxo bat hartzeko. Diki, bidez eman txuk, azukera joa kafi hartzeko. Baki, kim jorran. Hende baite. Zai ez da mutxu gure hemen den! Mutxu baina, eh? Arretxe! Hala, Josemai, etxe honetan jenero edarra dago, eh? Eira, adibiz, margola nau ikera gari edarra da. Ze trazo daukanda, ze estilorekin margotu daun. Gainera baleak eta rantzalek euskaldun esportzua... Iegi, pasa, jaurrea! Batxon! Hain jo, jurrezko izango egon oske? Iruitu zaila, bai! Fenomeno batzu dira. Bueno, eta guain datorrena gure txekoa beste fenomeno bat. Kartakin mundiala da. Aurrea, Eriz Magoa! Aixo, bitate. Zer moz? Zer ditan, jao. Botata. Bueno, gaurko magia ezberdin izangoa, bai? Nik ekarri dut hemen... Zapi bat, nahiko nuke esaminatzea, Asier, bai? Zabaldu. Zintzin gabez, ha? Ikusten zuen txan ni prantxatze dela, bai? Eta patxe, karri ditu tiru txampon. Abilesia. Esaminatu bai, arrunta direla eta... Kontatuko izue gauza berezi bat. Bai? Gauza berezi hori da... Lasi, patxe. Jendeak dakigu bizitara hiru dimensiotan. Baina jendea esaten du laugarren bat dagoela. Eta nire ez dakit egongoan edo ez dago, baina jakin behar da zer dan laugarren dimensio hori. Netako laugarren diren dimensioa da bildurrak. Bakoitza dalkan bildurrak. Bai? Orduan, horrekin zer esan nahi dut, bildurra idazle batek bere aurrean jartzen duen horri txuri hori ez jakitea ze idazte hori da bildurra, beda, nena, eskultore bat, harria dakanin ez dakin undigan hasi edo, surfalari batek, olatu perfecto edo ez dakin olaitzen etortzen denin, ez jakitea zer egin beharen aurrean, ez? Orduan, bildurra horiek entzea. Orduan, saiatuko naiz, zapi arruntonekin, eta hiru txamponak. Patxi, normalak zian? Bai. Bai, sartuko ditut txamponak gure laugarren dimensioan, bai? Orduan, ez dakit ondo ikusten zuen, barrenean, bai? Orduan, eskatuko dut kamaratxo bat hemen ondo ikusteko, hortxe, bi aldetatik gan, eh? Ondo sartu da hortxe. Eta ez ere zingabe, bildurra... Kentzen, jaun behar da. Oño? Oie, bai, esan minau. Bai. Oso ondo. Orduan, falta zaizkigu bi bildurra. Orduan dazkagu gure, bueno, bildurra ez, bi txamponak. Eta hemen dakagu gure laugarren dimensioa edo, bai? Orduan, bagoatz, honekin, hau zailago, behitu, barrenin, bai? Kutxu, bai? Ikutxu zazu, barrenean. Barrenean. Zailago, bagoaz, hortxe. Bigarren txampona. Zorratu ja. Bai, esamio, falta da azkena da beti zailena, bildurrik haundirena. Bai, ordu nabengo deguna da, txampona hortxe jarri, eta nik, bueltamango jo zapiari horrela, hortxe. Torein bai, erne, eh? Bueno, batzutan trabago egiten da, ez du axola. Honea behitaz, hortxe goaz, gutxinaka. Azkeneko. Jo, zurikak. Hori bai, Asier, i. Pareo bat bezala jartzeko. Paregabeko pareo bat. Eko zuetak hori bai, pareo bat uki jarri eta... Oie, orain bai. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Honi dena beti ondoat ez aizela, baina gu daukau beste laumat dena ez aizela ondoat ezen. Balaki izu ez egin da. Ni bai. Kerman, esan zan! Kerman da beren desventurak, aurra bideua.
gaur Kerman casting batean. No se apate, chaval. Ocho y medio. Hola. ¿En la X? En la marca, sí. Mira esa cámara y nos dice tu nombre. Kerman tengo de nombre. Azkar hasi gaitu, Kerman. Yo ser Kerman. ¿Y otro freak? Pues mira, chaval, yo ser He-Man, el máster del universo. Y esta ser Pretty Woman, la novia de América, no te jode. Encantado. Kerman dut izena. Me llamo Kerman, es atender, que tal vez Kerman tengo de nombre. Ah. ¿Qué has preparado para el casting este? ¿Que alguna canción o qué? Bueno, he estado ensayando mucho porque tengo miedo a hacer porrot delante de ustedes. Ah, hacer el payaso. Birrit y porrot. ¿Eh? Ah, que anda con aires. No, ya, chaval, ahí tienes el baño fuera, ¿eh? Fracasar. Porrot egin fracasar, es atendek, Herman. No, quería decir que tenía miedo a fracasar. Por eso he estudiado solfeo durante todo el año. Porque, claro, cantar sin solfeo es como pedo de perro. No, o sea, pero ¿tú qué sabes hacer, ¿eh? ¿Contar chistes? ¿O cantar? ¿O echarte peditos? La curaré en puta, Germán. Agua de borrajas de... Ah, es eso, borrajas. Ah, cocinero. Cocinar borrajas. Este para mí que es un humorista. Pero sin gracia, claro. Pienso que sí. Pues no piensen tanto, ¿eh? Porque pensar la mitad nada y la otra mitad pedo. ¿Ya estamos otra vez con los pedos? Creer no lleva lejos esa tende, Kerman. Pues ya, al final, chaval, ¿qué vas a hacer? ¿Eh? ¿Cocinar borrajas, contar chistes o echarte pedos? Oh, no. Está usted muy torcido, ¿eh? ¿Te doy una colleja? Tony, tranquilo, venga. Seguro que es un humorista de esos agitadores. Vamos a empezar de nuevo, ¿de acuerdo? Vale, empecemos de nuevo. Empezaré presentando mi cabeza. Fuera, ya está bien. Que alguien se lleve a este mamarracho de aquí. No aguanto más, fuera, ya está bien. Pero me llamarán. Sí, le llamaremos sin sorgo. Castellano eres al de Dios. Batekin eta gaur ekarri ez PlayStation 3ko Dirt 3 jokua realitakoa. Bueno, baina berriz kotxeen asuntoekin. Bueno, horrekin da desafioakin ia Finlandia 16 válvulas arbergo jo. Bai, egia. Oh, bueno, mutilak zuek taula gainean da paretan da ondo ibiltzete baino kotxeekin da zemuz manejatzen zate. Ni kamiona, ekarri nien. Kamiona? Balarro gualako eta motele ibili bertzaleko. Baina, beluzia aldutak egin ikutik. Bagazti zuritin, ibiliko zate, hasi, bueno, bat parede gerriko alotingo dugu. Bueno, zuetako bitako nor hasikoa hemen pilotatzen. Ni neu. Zu hasiko atzea, venga, jarri gara. Venga, Iko pilota, jarri gara. Ja, hola, seguro ina daka bat horre. Bai, seguro bat hor riesgo daka kotxiak hasiike lasa ibili zaitzen. Bueno, hau patxi, lepa, neurre. Segunda, jata, tercera, oie. Ahora izquierda. Ahora copiloto, vuelta a tener. Claro. Jarri go, ahí va, Eman Eura, Eman. Poco. Ahorita mira, tienes que cuidar salto. Hasta con dicho, oye, ¿qué campo esto ya? Ya la bola rea te atalicho, vaya. Onda ahí. Ahí va, sí, va. Ahí va, onde. Segunda, tercera, oye. Así. A ver, y asko izpiak eta demostrazio txiki bat ingo dira. Hemendi pekatza. A ver, Richard. Hemendi pekatza. Venga, jarri hemen. Naiko fina izuzea. Venga, betxe. Like the way you move. Al corte, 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 al
Olatu bezala, eh? Olatu eta nukurik eroita. Eskarrotzen baina, hemen, bazara hau zemari, ma. Eskarrotzen jartatu zutarra, nartu bai. Ba, eba, eskarrat horri gara gara zeu. Eba, batziek, kundek, kundek. Hau etxeko zopan errezta bituzak, eh, betia? Bai, hagin baina errezo. Bai. Nio, kutu da, dinek, jarra, eh? Kurban, sorteo, kilatela, gokio, zuzenia, noker, zentatzen agordia. Bueno, hi, atxabola bota ebentzaini, eh, konti bileai. Ahí va, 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 ahí Zuen arteko lehiaketan bigarrengo proba o bigarrengo asaltoa hau data. Ikusi deu kantatan ez abiltzutela oso txukun, eh? 0-0 egin dezue. Aber bain txerrikarrera zemuz moldatzen zeaten. Oi, gata, bako, bako, hemen zea, atretua, ze jatzeko, ahi ba. Txerritartean etxen bezala. Oi, tori hau zutako. Aburu harriko dio, oi, hola, bandido bezala. Ahi ba. Ahi ba. Bueno, zuek txerri gainen da ibiri entzate sekula, lauan katakua esan nahi dut, eh? Ez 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 ezaten? Zentxoatzen nahi nindua? Zentxoatzen nahi nindua? Bakik, no me acuerdo, eta laguna, eta... Ai, eh? Bueno, jarri zeizte zuen lekutan... Apa, mutilek. Ei, oinde txerri jauan, oinde txerri jauan. Bera, ez taldea. Hola, oidek. Guap, bisketatxa, bisket... Bai, jua, eh, txerri daudela! Bara, txerri animatu, eh! Hone badau. Zenba txerri daudela! Eba! Azpitu! Azpitu! Eman go! Eta, ipurri garritza, txerrela batek! Bata, ez da impulsa pixkatien, igualo! Txerri Así, ¡Ema te lo digo! ¡Ema ya! ¡Ema ya! ¡Ikurtin ya gorra, se ganaría! ¡Ema, corri! ¡Beste eskukin igual, Asier! ¡Ata, jaungo ya, temen dikaz! ¡Ata! ¡Bi eskukin inmen duzen, Asier! ¡Ala horren ziek! ¡Venga, venga! ¡Jerri, anima! ¡Venga, venga! ¡Beste eskukin! ¡Ema, txiko, beste! ¡Paso, Ike! Es que ipurdi alde bat, ya more more indaz, egatxe dira eta... ¡Horra, horra, horra, eban, eban! Hau ez izkuntza izitzen dugu. Ipurdi jazpitu dira. ¡Ema, jo! ¡Ema, jo! ¡Ema, neurre txera! ¡Ega, zein, gomenta, ega, gomenta, ega! ¡Oi, ni patxin txerrilla, tope! ¡Iek, patxin txerrilla! Patxin hau ez ala, bai, bai, bai. Patxina, bai, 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 Besok eta gimnasiteko ze txarra, bi hartzea guzeta egintzatu duk. Bueno, orduan irabazia zen izan da, Patxi Uso Biaga! Neskek, ni bukatu, neria eta beste gauzik jokin. Utsiko zaitxat, bale? Bueno, aurra! Leno, 0-0 zibozen, no, 0-0. Bueno, difentzia du, eh? Bai, bai, bai. Bueno, bigarren guain dezu, be, irugarren asaltua guai! Ema, neurri! Azkeneko aukera usena, ze inberdezuen, dakizuen bezala, hola berrin kartinetan dabiltza. Apustu inberdezu, be, herri baten alde. Bera, hasi, jakezu galdu indezun, aukera emangoizu. Aukeratu, Aramaio edo Gasteiz, venga. Gazteiz. Gazteiz, zu gara maio, beste gertzeizu gazteiz. Ja, indakok indituzue. Bideik usteko desiak, nongo gazteiz da, ba, aurra bideua. Gazteiz.
hemen txegara berriro, Gran Premio Finlandia, txuz jaio, Julian Jantzi, eta protagonistak hemen, aurrera botellak, hor txe ikusten ditugu. Eta, ez, zepasatzea hor, aleta kin hor txestinean. Ure gitxi, eh? Ure gutxi aukeran, eh? Bueno, orain txe kasko aldatu, eta bigarrenak parte hartuko du, badakizue orain, karritoan, atzeraka. A ber, Otxoa, zela maldetan lan karruaz. Bai? Kotxin ondo maldetan lan karruaz, a ber. Bastante ondo alare. Hortxe, epa! Etki, hortxe, hau zinten? Topera, dugu bintar, eh? Tope, eh? Bai, ezta. Eta beste hau? Otxoa. Otxoa! Otxoa la caza, eh? Eizia gani dutzea, gai, izi. Ez, ez, salutua. Vegetaria, noz bintzat. Bai. Abaita? Larrita bizka. Bai, santxeiz, bai, santxeiz. Carne y pescado, de todo un poco, hay que picar. Dana y Montiago. Picoteo. Si acaso. Jorge, iritsi da, eta orain loko txuriketa, neska, hori da. Agurtzane. Agurtzane. Te amen gazteiz. Corcuera, baina, a ver. Azo Corcuera. Jo, Velocidad de punta. Impresionante, Corcuera, Azkara de Corcuera. Azo Corcuera. Azo Azkara, kotxin du bai, Bai, kotxin du bai. Gero probatuko dugu bere kotxea, ezta? Gero probatuko golfa. Erki? Ikusi gozu zelan. Zima saldi ditu golfak? Ba, idu nima saldi ditu ez. Ne, kago nal ditu. Eta nik probatu behar dut? Ba, egun da esan. Homo, eso. Jorge, apai! A ver, hain mekanikuak, Hombre, apai, patate, ai, ez da. Ahi, ez da, eskerrik asko organizatzu berri. Sasoi, izan. Patatas, bai. Zerraza txoa, be, Baina, Eskatzen, azte harren. Birra! Birra! Gero, konduzit din berdo, zindu? Alkoholi baku, Baita, baita! Alkoholi bakua! Gurpillo dira jarri, eta... Beste buelta bi. Dene, baina dira batera! Lehenengo hiru kiteak aristen dianean... Una este, una ebre! Emozioz beteta, una de San Milloa! Dene batera, bai, dene batera! Baina, emola! Lehenengo taldea sartzen dena, izango behira bozea, baina irurek sartu bertu dute, lehenago, Baina, kasualidadea, lehenengo irurak Aramotxakoak dira, eta azken irurak Gasteizkoak. Bento da gana, hori zein diferentzia purro ez dut. Baina, hori segundu batu bat daude. Kompetentu zi, Baina, orain dik itxoen, Itxaron. Buelta bideu guzti. Bi buelta direta, hori da. Igual fallo, Patea, joa, Bai. Bueno. Bai. Da, eroski du eskualitzen zondo, baina. Merita, tuta etxau. Eta plana bere, tira, junta, eskerra, inbear. Jasta, apatuta. Corcuera, Corcuera, ¡Ay, ay, ay! ¡Corcuera! ¡Eva, Corcuera! Corcuera, como dices, ganáis cabido, chapel de carretan. No, vaya, carretan. Joder, estilo, ¿eh? Astona, se lo sigue diciendo, Amigo. Bueno, casco el techo. Bueno, ¿qué os digo? ¿No va a meter, ah? Vale, sí. Quiero el caricúsico de gus. ¡Arriba la que tal! ¡Esta patata ni esta, eh! ¡Venga, adelante! ¡Venga, Sevilla, bueno! ¡Venga! ¡Venga! Eta iritsi gara, sari banaketaren garaiera. Zar daitezela, bigarren geratu direnak, Gasteiztarrak! Aparatuak! Eta irabazleak, gaurkoan, Aramaxotarrak! Aurrera botileak, eraneska! Kanpuela leche. A ver. Es que, joder, me doy batzuk ez teak, ez tunez karotela da. Es que rasueldo, sueldo nada benete ben. Por 100 euros, ¿eh? Sí, visor, ¿eh? Vale, conforme, ¿quieres llegar?
Venga, zauriera, mutilla, gareska! Txuz, oain joango ergara, hauen kotxea probatzera. Bai, venga. Tira, gozuen. Haupa, motorzaleok! Aramaioko eskudariakoen golfa probatzen gabiz, Txuz eta biok. Hori da hori petardoa! 89. urteko golf serie bi bat da. 112 zaldiduna. Gaur egun 1,8 litrotako zilindra da mantenduz, 20 balbulatako kulata eta turboa sartuta dauzka. Bere potentzia hirukoiztuz. Gutxi gora bera, 330 zaldi dauzka. 0-100 nire puzkara zera baino lehenago jartzen da. Formula Libre kategorian parte hartzen du eta eskuderiakoak txasisa nola hobetu begiratzen ari dira. Hori da hori petardoa! Hola! Hola! Hola berriko zirkuiteko irabazia! Txon, musuk ematen hasi horretik, gupak egu opari bat. Bai? Ba, azte, zaigu kamionen egon nun baiten uste. Ah, ez, azken ez batzik azartu. Ah, bueno, pari egenia! Karo, karo! Zer ostia! Zer ostia, torte? A ver, Oain, patxi zurlari profesionala denez, tan izazi zurlari jeba. Hala, mutxur bat egarri deu. Bila sinadura egin, nahi gauta. Eskerrik asko! Vale, venga! Ba, guki, opari badak hau zuentzako, itxin egitak zuek, eh? Ba? Zabaina marilla! Bueno, gauza gombidatu izako bi musu ehar, onpari bezala, ez da gutxi, ez da gutxi. Ai, gutxi, hau nahi, jo, jatxena zaik. Karo, mona izte mutileak, ikiari ondo pasa dula, nahiko korrein deu. Pelotak inpistenak inaldo aretikan bestea, nahi zuenen etorri. Bueno, eta boina, jungo geha! Noa! Txikitina, guazen txokoa, korre! Aitengo bomboiana! Eta guain, didatikan zuzen zuzenian, Joseina Etxeberria! Joseina! Bueno, Joxena, tarte didaktiko nazure izaten da hemen, eh? Benetan? Benetan, aurreko azte azkona zuten nun behintzat, eh? Egi da, zueke lagundu duzu, eh? Kriston bizita pilo izaten nahi gure web atari, jende pilo atari da interesatzen, eta hori benetan potentia da guretzako. Bigarren lip-dub lehiaketa egiten ari gara urte. Bigarren lip-dub lehiaketa joan den urtean egin genuen lehen da bizikoa, eta urte benetan arrasatu behar dugu. Horretarako zure partei eta guretzat ezin bestekua da. Aizu, aizu, eta garganean bideon bateo ekarri zu, ez da? Bai, joan den urteko irabazleena. Joan den urteko irabazleen bideoa daukagu hemen. Bueno, nik uste hemen dipista asko ateako ditugula gainera. Gauza pilo bat ikasiko ditugu eta gainera ikasiko dugu benetan zer den guk egitea nahi duguna. Ze joan den urtekoak benetan merezi izan zuen. Bueno, eta primizia, lehen urtekoak ere hemen txeta daudela eserita. Donostiako arkitektura fakultatekoak etorri nahi zuen! Hirugarren maila, goie! Hirugarren maila hori! Goie! Goie! Goie nada, nabe! Zorionak, Zorionak! Bueno! Txapeldunak, Bike! Bueno, zer moz eaman dezu de fama asunto hoi? Ba, eaman dugu. Fama, fama, ez da bu lortu beze. Ez ez du gehiago ligatu ligatzeko na. Hori ere bada intentzioa, pizkatxoa ligatzeko ere aprobetsatu behar da, eh? Hombre, batetik taldeko ekin lipdabe egiterakoan, gero famosa egiten zarenean, eta 3.000 € ekin ze? Onda aprobetsatu dituzu, eh? Bai, bai, onda aprobetsatu, bai. Probetxuzko zerbait dien duzte guraso galdetzen duzten betzera? Bai, hori dut. Zertara berabilizan dituzten? Ikasketa bidairako. Bai, aurkeztu ginen ideia horrekin. Hirugarren mailan arkitekturan bidaia egitea, eta hor duen, intentzioa genuen hori, erdiru pixkatatzen. A ber, 3.000 € ikasketa bidaia batean noraino ematen du? Rio jara ematen du, Madrid daño, Soria. Soria.
iru mila horiekin, ez dakigu, baina, bueno, gu Nueva Yorka jun ginean, bagero beste egin batzen dut. Iru mila horiek in New Yorkera! Guztua, guztua. Bueno, aurten bidaliko duzue? Ba, guk aurten ez. Ze irugarren maian itea bidaia, eta hor duen pasai egurre leguai aguratzetik handatu zen nahi. Bai, irugarren maiakoek bai, bidaliko dabe. Horrekin, klar, guztina izan dute, joan den urtean, klasea gain dituzutela, kurtsua gain dituzutela. Arkitektuak egiten ari gara. Gutxinaka, gutxinaka. Zorrendu behar zaituzte, gozo bideopolita egiten duten, eh? Eskerrik asko. Asko kostatu zitzaizuen? Ba, bueno, bi egun egon ginen entzaiaten. Bai, bueno, asko be ez da kostaten. Da gogoak eukitzea, da... Bai, bueno, genuen hori, lehenengo gauza ondo planifikatzea dana, eta gero jamin planifikatu da honean, hartu genuen egun bat ola gutxi gora era errekorridoa probatzeko, eta gero jabein denak ginala eta ensaiatu eta ja grabatu. Alik eta juntuna dena, ze bestela... Ikusiko dugu, hauen bideoa? Bai, bai, nik guztua ikusiko nuke. Guztua, ara, horro. Bai, gautxarri gara ikusten. Bueno, por cierto, zue biok ateratzen zarete bideo honetan? Bai. Ah, bai, eh? Bueno, esango digutu zeintu zareten, eh? Hoxe da, eta zuzatzen. Bueno, hauetxe di orduan, joan den urteko irabazleak, arkitekturakoak, irugarren mailakoak, hauek eraman zituzten joan den urteko gure 3.000 euroak, eta aurten ikusiko dugu, ea, hauen oinordekoek zerbait lortzen dute, luze, hori ere aztertu behar da, eh? Hau zua zara. Irakasleak ez, ikaslea danak, eta ez bakarri gure kurtseko, eta gero laguntzak zelke genituen beste maiatako. Baina... Horrean koariako jendea, eta olaxin hola bakoita, herritako azkatzen ez da, denok juntos guztiatero hor. Bueno, ez, nik batian gehiena, hau nire. Hau nire! Jo, ikusten dugu ya Santo Tomasetarako prestatuta gaine. Bai, propaganda iten gero, postua jartzeo, donostien hartik. Ez, hori, bideon atatzean denak arkitekturakoak, gehienak gure kursokoak, eta gero hori lagunena eta aprobetsatu genuen herri ezberdinetakoak eta denak giro ezberdinetakoak izatea, azkenean botuak talortzeko ondatu. Ez, eta zuek hor fakultatean leku desberdinetako jende asko zaudete. Bai, gaina euskera eta erderakoak izateakoan, ba, Espainiko beste lekutatik ane bai da. Benetan! Bueno, ez, aipatu behar da hori ere importantea da. Batetik egin behar da bideoa, baina gero asuntoa antolatu behar da botuak etemateko edo eta botuak norbera jasotzeko. Eta hortan asko mugitu zinaten. Bai, bastante. Bai, lagunen laguntza duke gendun, eta bai, kuadreian da. Hori, gero inguruko fakultadeak bai azkenean donostinetan. Trampatxoren bat egingo zenuten, igual bi aldiz botatu. Bi aldiz botatzeak ez du balio. Nik hori, nik azkenian dirua, zanta, bidea emer genuen, hasi que... Egie, bueno, ondo mezitako sari, zanta, behintzetik ikusten dugu hor, eta zorionak, bestik ez da. Eskerrik asko. Utsi hor. Bueno, ondoren datozen hauek ez dakit nik arkitekturakoak izango dian, baina nik uste hauek ere zerbait presentatu beharko luketela, eh? Bai. Baina, guatzen borduan, etorri. Bueno, talde mundial batekin guaz. Datorrela gure jende hona. Wau, hola. Bueno, Suediati datorkigun talde bat aurkeztu behar dizuet. Eta musika mundial agendako bando horietako bagainera. Begiratzazu, bueno, gaurko nahasixagoa daukago, ino merezitu. Baba da talde honen izan eta utziko diguten kantua, Joxelu, zuekin zuzenean, baga gora jendea! Negu
batean ezkutatu. Jose Lu, abizenik gabe famatu. Oh, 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 Jose Lu, Anselmakurezko bihurtu ju. Utaran bizirik daude, neguzeiten ote hue. Jose Lu, datona nahien inbiatu. Jose Lu, hogei urte berdina bestu. Jose Lu, kambioia saltzean eskutatu. Jose Lu, abizenik abe famatu. Oh, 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 Jose Lu, Anselmakurez gobiutu. Bueno, abixe izan da, dana, urrun guazen hemen jezango gea. Dita pasatu digulako zeina. Baina, ikan zaldo ba programa, ikan. Gero ez ez da, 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 ez da. Aguant da, ez da, pingote de, bueno, guki argi pasadeula, azueke, ala, pasako zenuz delako, urrengo igandian, behatzi eta